A ver. Zuek dantzan eta? Zelan eramaten duzue arrime zebolleta momentu hori? Bueno. Garai batean horrela dantzatzen genuen, raka. Ze gaur egun dena atxunda. Bueno, Ez du ziderikan. Hori be kubata pare bat edan A ver, kubate pare bat, kubaterik gabez. Denbora, Danubio Urdina pieza musikala zer dantzatzeko erabiltzen da? Danubio Urdina. Danubio Urdina. Pieza musikala zer dantzatzeko erabiltzen da? Ze musika mota, ze dantza mota? Balsa. Balsa, bai? Balsa. Denbora. A ber, elkarrekin dantzatu. La la ra ra ra, Eta guztiz ez. la ra la ra la la ra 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 la ra la ra. Ondo, zuzen! €1. Esan por esan oñote. Dirugatik egon zein gauza ditiko presa bat duzuek. Esan por esan oñote. Zaka, €1. Hala ere, dantzatzen ere, erritmo pixka bat. Bai. Hostia, bai euskaldunak. Kubata falta. Kubata falta, bai, enborga lantak zuen.